literatura ofiziotik baduela esatean, esan nahi dut talentoa daola eta ukatu gabe, asko eta asko daola lan egitetikan. Esan nahi dut, disiplina, testu horren inguruan mila buelta eman, zuzendu, eta ikasi, klasetara jun gabe ere, besten liburuak irakurtzen ditugunean ere, ikasten dugu eta batzutan ere, boligrafoa eskuan dugula eta markatzen ditugu pasarte batzuk, eta hau da, ikasi egiten dugula guk idazleok eta hori transmititu daiteke. Hori esan nahi dut, ez dela ere pixkat zerbait oso jende gutxiko zerbait, inspirazio, garai bateko inspirazio idea hori mistiko edo estrañoa, horren kontra dijoan ere baieztapena. Nire lanar ere helburutoka bat izaten da nolabait adieraztea literatura idazteak ere balio digula komunikatzeko besteekin. Berez, literatura komunikazio badago, ez dago literaturarik ez baldin badago irakurlerik. Eta bai nik uste jendea, eta gaur egun ere nik usten dut nire taldetan gazte jendea dala normalian, eta gogondia daola bere buruaz hitz egiteko, espresatzeko, idazteko, dudik gabe, forma batian edo bestian. Adierazi dezakezu literaturaren bidez, zinearen bidez, dantzaren bidez, nahi duzun bezala, baina funtsean literatura arte mota guztia bezala, komunikazio behar bati erantzuteko forma bat. Literaturak edo irakurketak funtzio desberdin asko ditu. Divertimentoaren adibidez oso respetagarria da. Eta jende askok irakurtzen du ondo pasatzeagatik edo parre egiteagatik. Eta zilegi iruditzen zait. Baina nik eta beste batzuk eskatzen diogu irakurketari pixkat gehiago. Irakurketa izan dedila baita ere zerbait formatiboa, baina formatiboa zentzu batean eraldatu egin gaitula barrutik, ez da? Zan nahi dut, zerbait formatzailea, eraldatzea, moitu egiten gaitu, eta alde hortatik nik uste dut gure tradizioan behintzat eragin handia izan du literatura norberaren autobaieztapenarako, autoformakuntzarako, niaren formakuntzan. Nik uste dut primate izatetik orain arte, jadanik beti gizakiak izan du, beste nolabaiteko bizitza ukitzeko aukeraren premia. Jendea idazten eta irakurtzen ezekien ere, ahozko literaturaren bidez, fikzioaren mundu bat eraikitzen zuen eta hortikan bizi. Orain dudik gabe fikzio hori edatu da forma desberdin askotan, deno dakigun bezala. Baina pentsatza zuen edota badat aurkit burura. 17. mendean, Charles Perrault, akademiko frantses bati, okurtzen zaio lehenengo aldiz jasotzea bere umen neskamen gandik ipui batzuk. Hoi dira 11 ipui jasotzen ditu, ahozkotik idatzira. Eta horrien artean dago Maria Errauski, Zenicienta. Eta Txanogorritu eta gero ezagutuko ditugunak guk Perraulten ipuiak. Adibidez, Maria Errauskenen kasuan zapatotxoa esen kristaleskoa, bere esen oso hitz antzekoa baire, baina inprentan ekibokatu ziren, eta jarri zuten kristal. Eta kristalesko zapatatxoa bezala transmititu zen idatzian, eta inork ez du aldatu. Inork ez du esan, ez horrela ez zuen Charles Perraulten jaso zuen, ez inori zaio. Apetizitzen, inori ez zaio. Gustatzen derrepente zapatil bat arrunt izatea baizik nahiago du kristalesko izatea. Fikzioa hori da azkenian, mundu ezinezko bat, baina horren beharrean gaude. Eta C.S. Lewisek esatezun bezala barruan ere lehioak eta iteak irikitzen dizkigun mundu bat, mundu amestua nahi badezu.